Ura da, gu gara. Bainua hartzea eremu ofizialetan. Edo begiralerik bako eremuetan. Hondakin urak geroz eta hobeto kudeatzen ditugu. Eta ondorioz, ibai eta kostaldeko uren egoera ekologikoa hobetu eginda. Orain, gizakiok bainua lasai-lasai hartu dezakezue 11 tokitan. Bainu eremu ofizialetan kasurako. Bertan, administrazioek uren osasungarritasuna eta bainularien segurtasuna bermatu egiten dute. Eta bainu eremu izendatu ez diren beste zonalde batzuetan badago bainatzea, beti ere norberaren ardurapean. Hau bai gozamena! Naiz eta bainu eremu ofizialen berme sanitariorik ez izan, zentzuz eta zuhurtziaz jokatuta aparta izan daiteke bainua bertan ere. Ez aldugu horixe bera egiten gure kasa mendian barrena paseatzera goazenero?